A ver, da, morokili eta esan dozu, da, morokili asko jaten zan, ez Hene, da? bai, monokili da zen asko. Kaleran besuenan eskeit dipini, da asko jaten zen. Da, korrun bat egiten zen danak, da bai, mendan antzako, gonez, da algak kelduten. Umeak ben korrun bertun zuz partean, ontsi behin hori umeak ontsi, ontsi. Da nahi, joiara kasan kelduten, da, gane perdin egoten zen agoso, da izizten zen. Erreta da, nasu gustosun ez dut bai, da erreta gozo bat esan, da gukarrazkita koiten da koiten, izardin izara gure txan zer gian da. Eta... Da, aben, bako txatxako bat ez, erdi ban, eta...